Hau, usuaia. Eso, se bizarra gaten, gozien ala hori bizarra, eh. Gosiako kitxe gaitu eta bera. Giro derra, eh. Bero, bero. Atxako mendia, Txileko mendiak usten dira. Hemen ematen dute bertan dagoela, eh. Ba, oso dena zurbil. Gaina, bera, argazki honetan erran bar dago, nik uste dut da finalen egunean, justuen gozaltzekoten horian, eta irla txiki bada. Ba, irla honetan ez da inor sartzen al. Osa, hortan izan zarete zuek eta lehiakia oso privilegiatuak. Da, leku babestua eta... Ni pentsatzen nuen gau hartan angelituko ginela bizi. Bueno, bai. Esan txeten, horta, hemen gehi gehi zala utzen da txau lain. Da, zenekin? Da, bai, hor, ondartzan bila zaitu zuen. Hei! Ez zabar ezar, baina? Egur batzu zaben, baina arrikia baina oztu no. Da, norbait zo zein genuen, eh? Gaua pasa genuen bizik. Bueno, gaua goizeko lautan arriba, za Frantxo konbate. Alere, hau izan duzen sari bat, ez, zuretzat. Bai, bai. Ikara garri, ongi portatzen gurekin, ze urte horretan Mikel Goñek gaixotu intzitzaigun, bai. Larri. Honi deitu, Txema Montoiak, ze gaina hori zen bere etorkizuna horre negozitzen, bai, arra, ze Castro utzila eta bai, bainikan klubi gabe, eta bai, Txema Montoiak deitu, hi! Bihar, etortzen altzea honat, eta baietz. Bai. Aspaldik urteetan, ordu batzu pasatu dituzu elkarrekin. Bai. Bai, eta hitz egiten normalki. Asarre pasare. Asarre zu, ni ez. Ni lasai, ni lasai, ni beti bakizu, korta berraderoen zain. Habéis elegido el sitio. No, no hemos elegido el sitio. Me cago en Dios, que no. Lo que quieras. Me cago en Dios, que no. Ahí pierdes. Suéltame esto. Ahí pierdes, tú verás. Suéltame todo. Me cago en Dios. Suelta todo. Suéltame todo. Venga, chicas, estáis más cerca. Juanito, venga. Que si os hemos pillado el doctor, no deis un golpe. Me cago en Dios. Cuesta arriba, que... Eta baje su puta madre. Korta verdadero estutu esatu. Algo. Zanuke, azken egurte betan, aurren egurte tatikan honea, asko galdu de, zanuke... Jo, maskerrak, galdu duzu. Que todo en contra mío, iros a tomar por culo. Programa y su puta madre. Siempre estáis haciendo lo mismo. No veis que esta se caiga, está ahí todo. ¿A dónde crees que va a ir? Cuesta abajo. La mierda siempre va para abajo. ¿Has visto alguno que se ha cagado y se la ha subido aquí? Cuando cagas, baja por aquí. Eso está inclinado. Está, está. Se ha dado gente enganchatzeko. Ba... Benetako tipua dala. Benetako tipua. ¡Vamos, Dios! ¿Para qué vamos a esperar así? ¡Se os va a hacer de noche! ¿Qué hostias hacemos aquí? Chicos, tenéis que esperar acá, Andy. ¿Por qué vamos a esperar aquí? ¿A qué hostia vamos a esperar? No, corta gritando eso. No, gritando no, me cago en Dios. Vamos, aquí, ¿qué vamos a hacer? Tenemos que esperar acá. ¿A quién? ¿A quién tenemos que esperar? Que esperar acá, que no... ¿A quién? ¡Que no vamos! ¿A quién? Noblia. Aserratu bai, baina... Se listo, cuando... Minut... Bai, bai. Hori haizen dutenak. Zer. Hau, hori hausita, garritu duzako. Ez. Dik beti izan dut gauza bera gaina. Da, zera noblia, zezu, aserratu bai, kristona botako dituzu, baina handikan bost minutura, mesede bat eskatu ezkero, preso de mesede hori egiteko. Osa, da gauza ikarra garritia. Egi alda negarrez ikusi duzula. Joder, hori izan duzen, bera, neke realitea asko ditut, hori tazta izan bat, egora desberdinak bizi izan ditut, egora latzak ere. Nire gainekan gogoan dut momentura, asamblea bat, honek esan bartzula, esan bartzula hori, aldin bartzula. Eta horako pertsona bat negarrez ikustia... No se, que me da acorda que en tu vida muchas veces no has llorado, ¿no? Nunca. Nunca delante de gente. Ni pocas veces. No me han salido lágrimas a mí. Bueno, es humano, ¿eh? Esta noche he estado toda la noche así. Kamara batzuk negarrein zuten. Kamara batzuk negarrein zuten. Eta nik ez duen egin, baina... Baina gutxi gati. Ni nonek, nik esan... Korta que narrin dula denu sinistuko nonek. Ba, ba, ba. Baina, zau zaigatik, nik malko bat atatzen, nahi tipula gino lain, detzai malko bat atatzen. Baina, hanik ez da, zergatik anik uste gara potentzen itzala. Zentzaite... Beste behin ere, ia negarra egin zenuela, baina kasu honetan posez. Albiste bat hartu zenuelakoan. Eta borrok armatu hau zizuela... Ah, bai, bai, hori, bai, bai, hori da. Zein izan zen zure reakzioa? Ah, bai, antxe nehoz izan, etzan da nehoz, hotelen nehoz, eta zan, eta... Notizia, daten mekau, nikiari harra gau. Rat, jantzen nintzen behar izan, kaltzotzu jetan, eta gero pelotan hori gainean, jantzen dau notizia harra ek. Hor nintzen Kastainoz, Kabateria Kastainoz. Bai, bai, bai. Jesu Kriston, tartak, tartak, gaina harri garek. Eta eskatzen zu razilua, eta gertzen zuen laurten bat, eh. Ikerrezko razilua. Nartzen, teniz algo txampan motia pekin, si tenemos algo pekinito. Fenomena. Celebratu nun, tartak janez. Eta arma lagazitula, lagazitula, ikiari notiziona. Euskal Herri entzakotan da nontzako, hori da importantia. Bada notizi eman zutena ona, eta orduetik ez da latentadorik esan da, egin zentzaite, daban beste gauza eta azkau errelatu berrak, baina... Ez ari guzu, zer gaitik onartu zenuen, lehenengo aldiz, onelako gauza bat, onelako aventura bat, proposatu zizutenean. Bueno, nire ilusioa buz mugutatik korta noa jongo itzak ego porretata, selba batera, beti. Bizi modoita, bertan bizi denakin. Munduak ematen joan, mendikak ematen joan, itxasoak ematen joan, hori, eta hori eta izan da, jonitzen ikustua. Osasuna, orain arte, ezin hobea izan duzu. Uste dut, bajarik ere sekulez duzula hartu.
baja, bai itsasoan ibili nintzen. Itsasoan baja gelditu eta arraunen hasi nintzen, hori jon. Eskifan portatu nun da, ba, mira, atura egindako sasta hemen eskubian. Eta kiton apkiston pasmo pilata izan. Eta hankaz bat ikitzen nun. Infezio jo balima kasu, kabezni hartu, poratzeko. Bai? Bai, infezio handi jo balima kasu, kabezni sartu ezin azkar botako zu. Julian, ordezkorik ez dago? Ki ba, eske oso zai, gaina, sehatu gara ez hauek ordezkatzen baizik eta beste kapintain batzuk edo ekartzen, ez? Eta bai, bai baina ez. Ez dira berdina. Pinipon hau eta Juanito Oyarzabal, eske ezin dira ordezkatu. Diferentea. Bai, oso, gaina, batzu diote, kunkiz, etzen gauza bere izanen hauek gabe.